txapeldun berria, lasterketa berezi baten ostean, 160 kilometro izan dituzue, ez oso gogorrak, baina bai Euskaldun txapelketa diferente bat izan dela gorkoa. Bai, hasieratik ni esaldia egin da eta atzen geldi jungea Telkomek eta Aizerrek tiratzen jarri arte eta agia esan oso lasterketa lasaia junda, baina bigarren igoera ondoren ja karrera moitzen hasia eta helmugaraino a tope. Nola joan dira azkeneko kilometroiek, ihesaldian sartu zarete, Gatzagako lehenengo azkeneko jetxiera aurretik, eta hori bazirudien ez, baina aguantatu duzue amaiera arte. Bai, hori da, bigarren igoera ondoren Aizerrek tiratu bigarren igoera eta goran gelditu inda dana eta erasok hasi gea. Eta banekin lehenago edo berandugo iesaldi bat ingo zala eta atento naiz hor egon geha taldekidek eta 15 txerrendulari inguruko iesaldi bat inda eta talde gehienak sartu dugu jendea eta genekin aukerak egongo zire izteko eta indartxu jungea eta helmugaraino. Esprintean pena Diego oso indartu zegoela eta lasterketa lehiatzetik urrun. Bai, egia esan asmoa Agirrei laguntzea zen eta behar Agirri iraztezun, baina ez dugu asmatu esprinten, genekin kurban lehenengo tarriko sartu behar genula, baina holare bastante gazki jokatu dugu hor bukaeran eta pena horrekin, baina bueno, gustora. Zorionak. Eskerrik asko.